Juanjo Larrea, Arratxal León. Arratxal Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea historialaria. Eta kontu interesgarri asko, ekartzen dizki guzu. Espero dut. E, Juanjo, e, gainera gertatzen dien gauzak aitzak ez da hartuta egiten dugu. Azte santu dator, danak azte santura begira. E, Zergaitik aldatzen da azte santua dataz? Askotan galdetu diegu, e, gebre e, Horrek erantzun bat auka eta garrantzitsuna dana. E, erantzun horretara iritsi arte historia edarra daukatzen, testu inguruan kokatu behar daue, bai? Bai, hori da, bueno, hori da, ideia, gurean, eh, gure, gure oituletan, gure egizartean, badaude eh, praktika batzuk, nolabait hori, geratu direnak fosil duta bezala, egiten ditugu ondo jakin gabe zerralata eh, eta nondik datorren, Eta, eta interesgarriak dira pixka bat e, gure iraganaz hitz e, egiteko. Orduan horietako bada hori, e, urte baten aste santoa jauzten dela lehenago, geroago, eguraldion, eguralditxarra eta bestea. Ta, Hau berez... beti horrela izan esango dugu. E, ez da beti, betirik ez da santua esate baterako. Azte santua ere hor sortutako zehoz zer dalako. Ez jakina. Eh. Eta, bueno, hilargia ipatu idazu, Ilargiaren e, Kontuak ere ipatuko ditugu. Nondik asko, hau oso interesgarri egiten zait, Juanjo. Ba, berez, erantzuna, zer gaitik azte zantu aurten jausten da eh, apirilean eta erenago, erantzuna berez erraza da, udaberriko lehen hilbetea, jausten delako kasu honetan aurten apirilearen eh, amaikan, eta beraz, pasko eh, loratua, pasko egandea, da udaberriko lehen hilbetearen osteko lehenengo egandean. Hori da horren arabera, uh, claro uh, nola hilargiaren uh, faseak eztato zen bat egutegi gure eguzki egutegiarekin gerta daiteke hilbete bat egotea, uh, demagun martxoaren hogeian eta beraz itxaron behar dira beste hogeita zorziggun hilbete eggonndadin. Baina gerta daiteke martxoaren hogeita bostean, hilbete egotea eta beraz hurrengo igandean ja Pasko eguna da eta beraz dana aurreratzen da. Hori da, erantzun harina, kontua da, zer gaitik dugun oraindik kontuan, nondik datorren hori, jakina da, danak dauka uh, bilakera historiko bat, ez er beti danik. Eta hori da pixka bat interesat, eta gero horrekin lotuta, bigarren interesada agian, gure konputua ere bai, hau da gu, 2000 amazazpigarren urtean gaudela, horrek ere badaukala lotura honekin. Eh, eh? Hau da, ilargiaren faseekin, paskoan oizipin behar den, eta arazo guzti eh, horrekin. Orduan, hortaz... Eh... Spoiler txiki bat egin gudut. 2008-2008 urtean gaude, Kristo Osteko 2008-2008 urtean, ustez? Ustez naiz eta a, Kristo etzen jaio eh, lehenen urtean. hori, eh, hori, bueno, bai, hori da spoilerra, jaken jakendu didazu azkenegoa, baina, baina tira. bai, eh, gauza da, e, eh, berez, a, Kristoren... Uh... Bueno, amua zan, spoilerra ez, amua. Gendi, ja, bai, bueno, eh, de... de... entzuten de... de... egoteko, ui, uh, orduan zertatzen da, bai. Klaro, klaro. Bai, <laughs> eh, gauza da. Berez, Kristoren eh... Kristoren jaiotzaren urtea, e, leheneko Kristo horrek e, etzeukan e, garrantzia hundirik. Eh? Hau da, Kristoren e, historizitatea jakina hori bai sostengatzen zuten, eta gainera egia da, inorkestu hori zanatzen jartzen. Baina berez, e, urte baten edo bestean jaiozenik hori etzen, e, etzen elementu garrantzitsua. Eta gainera, e, eskezin da, Ezin da, eh, zehaztu, kriston eh, noiz jaio zen, zet iturri bakarrak dira evangelioak, eta evangeliotan bitan ez da ezer esaten hortaz, eta beste bitan esaten diren gauzak, hori, erregen e, eh, erodezen garaia, erregen Aboke historia... Bai, bai, bai oiek dira zeigarren mendeko, a, zera, mosaiko baten, erregen errepresentazioa, hori Lizarrako kapitelua da, eh, kapitele romaniko bat, San Pedro de la Ruan, e, eh, agintzen ari da, Uh, zera hume guztiak hil behar dituztela, erodez da eskerrean dagoena e, koroarekin. E, baina, gara, oiek ezagutzen ditugun, e, errelatu oiek berez kontra jarrita daude. Hau da, evangeliari bi adoz daude erodezen garaian jaiozela, baina erodez hil zen kristo aurreko laguaren urtean, Eta horri Lukasek gehitzen dio egin zutela Augustok da egitea egin duzuenean, baina hori izan zen Kristo ondorengo gozei garren urtean. Orduan, amar urteko tartea dago. Eta berez hori betidanik e, beti e jakin dute Elizaren intelektualek. intelektualek. Etzeguela benetan modurik urte zehatzak okatzeko dezen garaian edo baina e, besterik. Eta gaina ez dukan guretzat e, horrek garrantzia duka, baina horrek garrantzia duka estatu modernoetan kintak e, altxatu behar zirelako eta gure adin nagusia datorrelako, baina gara guztietan ez da inoiz behar izan data konkretu bat jakiteko mutil bat noiz den gizona eta neska bat noiz den emakumea. Beraz, Horrek, horren inguruan bueltak ematen zituzten, baina garrantzia hondirik eh, etzeukan. Beste kontu bat da Pasko egunarena. Hori bai zen, aziera-azieratik eh, kristautzaren oso garrantzitsua. Zeren, eh, karo, Pasko eguna da eh, egun e, zentrala eh, kristauen a, bizitzaren zikloan. Hau da, batetik Pasko eguna garrantzitsua zen, hor berpizten delako eh, jainkoa, eta berez, eta hori da fede kristauaren e, funtsa. Gainera, pasko egunak markatzen zuen egut, egutegi liturgiko guztia, eh? hau da, berrogei egun lehenago gari zuma da, berrogei tamarregun geroago pentekostez, eta beraz horrek markatzen du, orduan egiten ziren ospakizunik eh, ze orduan ez zeuden herri guztietan Eliza gero egon diren bezala, ba, zeuden Elisa nagusi batzuk eta egun horretan egiten zen jaunartzea eta bataioak eta zen nolabait kristauen festivala hondia garrantzitsua zen ere bai simbolikoki, ze berpisten da, baina baita ere da, udaberrian, hau da, natura osoa berpisten den momentuan, juduek jaten zutenean sakrifizioaren bildotza, eta sakrifizioaren bildotza da baita kristoren simbolo, hau da, paskoan hola baita korra dira, Mundo kristauaren simbolo guztiak. Paskoa bai da e, garrantzitsue bai. finkatzia, bestak beste denborak e, markatzen claro. dituelako aurretik eta atzetik. markatzen ditugu, e, kristauentzat ardatz bihurtzen da, Eh, nork finkatzen du eh... Claro, hori da oso zailea da. Eta finkatzen orida. duenak zer irabazten du horrekin? Bai, nahi baduzu egin aldugu bitan. Aurrena ikusten dugu teknikoki nola egiten den, Paskoarena, eta gero galdetzen dio gure buruari e, zer dala eta hain garrantzia edo ze garrantzia zeinek erabakitzen duen eta zeinek ez. Orduan, teknikoki markatzarena berez oso komplikatua da. Zekaro, Paskoa jatorriz da a, jai judu bat. Eh, gogoratzen du, e, Egiptotik atera zirenean, eta beraz ateratzaren bezperan, ospatu zuten, eta... E, eh, claro, eh, egutegi irraeldarra e, eh, egutegia da. Hilarriaren fase doa. Udaberriko lehen hilabetea da nizan izeneko hilabetea. Eta nizaneko amalau garren eguna, beti da hilbetea, ez, eh, hilarriaren doa. Eta beraz, udaberriko lehen hilbetean ospatzen zuten paskoa. Horia komplikazio bat da, Ze gero, erroman eta gero guk erabiltzen dugu negutegia eguzkiarekin doa eta inondik inora faseak ez, e urteak ez dira berdinak ilargiarekin badaude desfaseak eta hori e komplikatua da. Orduan, batetik e hori, momentu baten, uh, pixka bat hori komplikatzeko gainera, uh, irugarren mendetik aurrera, Berez lehenagotik ere, hasieran e, karo kristauak dira juduen sekta bat, baina denborarekin juduen gandik alden du nahi dute, eta besteak beste ez dute nahi juduekin batera paskoa ospatu. Aziratik ospatzen zuten paskoa, baina irugarren mendetik aurrera Elizak erabaki hartzen du. Bata, e, erabakitzen du igande baten izan behar dela, eta gainera izan behar dela Paskoaren ostean. Zorra ere evangelariak ez daudea doz. Joanek dino Pasko egunean izan zela, eta sinoptikoek esaten dute izan zela Paskoaren biara munean. Orduan bi gauza ditugu hemen, alde batetik egutegi ez dira, bat eilargiarena, ja. e, judutarrena eta bestie eguzkiarena, e, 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 eta esan bezala, e, kristauak indarra hartu alabe bai, eta e, erlijio moduan e, e, sortu ala, ba ez euren Orida. eguna jartzen dute. Hori da, separatu juduen ospakizunetatik. Eta Orduan, erabakia da izan behar da uh, hilbetean baldin bazen paskoa, izan behar da hilbetearen udaberriko hilbetearen ondorengo uh, igandean. Erau esaten erraza da eta gaur egun hartzen dugu mobila, begiratzen dugu den hilbetea eta problemarik ez. Baina teknikoki hori oso komplikatua da. Principea oso daiteke urtean urtean egin. Lehen pasatu dira ilargiaren argazki batzuk eta ez da inerraz erabakitzea segunetan den hilbetea, ze e, eguna desberdin dira eh? argazki hoienak, eta berez oso tarte gutxi dago. Eta imaginatu Irlandan, eh? edo Iruñan, erabakitzeko me, guraldiarekin noiz den hilbetea hori ezin da, eta gainera lehenago antolatu behar da garizuma, eta beraz behar dira taulak, jakin behar dute. Aldez aurretik, jakin behar zen, uh, urtean, urtean, martxoaren, hogeita bataren, ondorengo hilbetea noiz jausten zen, ze aztegun zen eta beraz igandea noiz etorren. Eta hori, aurre ikusi behar den, bartzean eta zabaldu behar zen. Teknikoki karagarri zaila da hori. Alere, e, gizakiak izan ditu instrumentu horiek, neurtzeko, denbora neurtzeko. E, denbora neurtu izan dalako. Bai, baina asko kostata. Zekaro, urte batek ez ditu irurunda irurugaita bost egun. Badu ba, laurden bat gehiago, eta gero minutu batzuk ere bai, eta horregatik erreformak egin behar izan dira. Ilaren, ilargiaren fasek ere ez dute osatzen eguzki urte bat. Beti dode desfaseak aien artean, bizurteak hartu behar dira kontuan. Eta beraz, variante asko hartu behar dira kontuan. Hortarako orduan, nolabait hartu behar izan zuten, zeukaten astronomiaren jakintza, eta eh, ekin zioten eh, taulak osatzeari. Hau da, behar zituzten eh, taulak eta eta badituzte hori da guri no, gurea da. da, da. da. Hori albeldako kodize bat da, behatzen da iruro gehi albelda orduan iruneko eh, erreinua zen. Eta berez hori da diagrama bat, eh, zera uh, urtearen eh, arabera, ekinokzioetako eta... Eh, solstizioetako eh, argi orduak. Zer urte esaztazu? Behatzeunda irurogeita maika da hori albeldako kodizea. Iruñeko erregeen patronatuarekin. Amargarremente erdiaroan gauza. Bai, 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 guztian gaude antzinaten parkatu hori ez dut esan, antzinatearen akabuan eta, eta goi erdi aroan, beti milagarren urtea baino lehen. Askotan garai horretarako eta gainera den garai iluna, askotan izaten dugu irudia garaiko guztiak zirela olako barbaro aztakilo modukoak ikusten zituztenak eklipseak eta gauza fantastikoak imaginatzen zituztenak eta ez, eredatu dute antzinateko astronomiaren jakintza eta badute Badituzte hori ilargiaren faseen, badituzte eklipseen, badituzte badute denbora neurtzeko tresnak, badituzte baina nolabai lan berri bat egin behar dute taulak osatuz. Hori ba da, taulak ikusi ditugu, eh, gero beste pieza baterli erlibean jarri diguzulako hor eh, denbora eh, bai, bueno, hor, claro. dabiltza da? Orain agertuko da personaje bat deitzen bai. Dionisio txikia, ez eta eh, Marfil horrek eh, gogoratzen du bere garaiko Erroman, eh, eskriptoriumetan, ez besterik gabe, gogoratzen digu edo gogora ekartzeko hori personaje klabe bat eh, historia honetan. Dionisio txikia da boskarren, zeigarren mendeen artean erroman biziden eh, monje bat. Eta lan guzti honetan klabea gertatu zen, hau da. Hori da taula bat, hori da pasko taula bat, han ikusten dena, da eskerrean eh, bakoitzean dago urte bat, eta gero uh, beste aldagarriak agertzen dira zutabetan, eta bakoitzean esaten da urte bakoitzean, hilbetea noiz den, a, ze astegunetan izango den, Paskoa egunean bertan olako fasean, e, emeretzi urteko zikloak e, osatzen dituzte. Eh? Eta orduan, e, tresna hori obetu zuten, borobildu zuten, la, e, berriro dinot, eh? oso zaila da urte askotarako lako taulak e, egitea, hori adibidez borobila da, hori a, ratizbonakoa da, behatzi mendekoa. Eta e, dira, emeretzi urteko ziklo zirkular bat da, eh? erdian hasten da eta kanpora ateratzen dira erastunak, eta erastun bakoitzean agertzen da variable bat urte bakoitzeko. Eh? Nolabait, gustira, nolabait, e, nolabait guztira, nolabait emeretzi gajo daude, laranja bai. bat balitz bezala, eta bakoitza da urte bat. Eta bakoitzean daude hainbat aldagarri, eta azkenengoan esaten da. Urte honetan, ospatu behar da pasko egunea, hain egunean. Behin baino gehiagotan esan dira zulako, Juanjo, tresna. Tresna, bai. tresna. E, sekulako honek atzien, bai. baina hau erabiltzen zuen, baten batek bultzatuko zuen, hau sortzi ebe bai, hau zertarako zan, e, suposatu behar dugulako, denbora kontrolatzen zuenak, claro. zer kontrolatzen zuenak. Hori da, na? claro, hori da bestea. E, kontua da hori, teknikoki honek permititzen zion, hori ja, iruñeko apespikoari permititzen zion jakitea urrengo, hasieran emeretzi urteko zikloak egin zituzten, emeretzi urte pasata errepikatzen da. Gero, laro gita ma bosturteko zikloak, laro gita ma pasatzen direnean, koinziditzen dute ja zenbakiak eta aztegunak. Eta azkenean osatu zituzten bosteun da eta urteko zikloak. Ja, da, bosteun da hogei eta urteko zikloak izan da, nola bait, lazaitasuna dago hortarako, e, eta hori, iruñekoa pespikuak, badaki urren urteetan noiz ospat, baina berak daki, hori, berak daki, berak daki, noiz ospatuko den paskoa eguna. Ba. Personaje hori lehen aipatu dudana, e, taula hauek egiten e, en fin, asko ibili ziren, intelektual asko ibili ziren. Baina bata, gailen zen guztien gainetik, nolabait egin zituen taulek izan zutelako zabalkunde handia praktikoak ziren erroman lan egiten zuen, eta gainera ekialdetik zetorren, eta ekialdeko jakintza astronomikoa ekarri zuen. Hau ditzen zen Dionisio Txikia, ez txikia zelako, baizik dirudinez da berak bere buruari ipinitako goitizena, nola apa, apala zela esateko. Zuzmatzeko da orduan arroza marra zela, zen normalan batek bere buruari apala esaten diorean lehan kontrako izaten da, baina tira. Gizonak egin zituen olako taulak. Eta modu intuitibo batez, eh, alegatu zen, karo, bostuen dagoa eta urteko ziklo bat egiten baduzu, eta hau bizi bada, zigarren mendeko azieran, atzera egiten baduzu, alegatzen zara kristoren eh, garaira. Orduan, zikloa errekorritu zuen atzera, eta topatu zuen uh, gure lehenengo urtean, koinziditzen zuela uh, igandea basko egunarekin. Orduan, kontuan hartuta edozen kasutan hori, kristoren jaiotzen urtea, etzela ikaragarri garrantzitsua haientzat, kontua zen zikloa, loabit, ani ipini zuen, lehenengo zikloaren aziera, bosteundagoita urteko bihurteko lehenengo zikloaren aziera. Eta nola bait, harentzat hori izan zen kristoren uh, jaiotzaren urtea, eh? gure lehenengo urtea. Martxoan hasten zena, hogeita bostean, hau da, deikunde gunean ez jaiotzaren egunean, baizik eta eh, ama virgina kaingeruaren bizita hartzen duenean. Orduan, azten zen gure gure aroa. Be, han ipine zuen, baina ez zion garrantzia hundirik eman ere. Zara, harentzat ere, bueno, pues, han jartzen zuen, ze importantena zena, zen, hori, hilargiaren faseak ondo ipintzea urtean urtean kontua da, arrakasta izan zuela. Aurrera egiten du, sekulako arrakasta du, e, taula Bye. hoiek e, egiten dira, e, bueno, zabaltzen dira e, mundu horretan ezagun, atzera egiten du, ano domini hori e, batgarren urtea zehazten da, eta esaten gabiltzen da, e, dakienak, iruneko hartzapizkuak, e, hartzapizpikuak, berak taula hoek izan da, e, gobernatu dezake, edo zer egin dezake jendearekin, e, Bai, hortarako hartu behar ditugu ulertzeko zer gaitik eh, hain garrantzia hundia olako gauza berez iruditu dezaketenak eh, bitxiak edo azken baten, gaurko erlijikarko fededunentzat, eh, horrek ez dauka garrantzia hundirik ospatzen dute azte santua, baina ulertzen da batek bere fedea bizi dezakela modu intimo baten eta besterik gabe. Baina guztiz bestelakoa da lehenengo mendetako kristautza. Kristautza deitzen da, eta hori da, ba historiaren betiko arazoa, hitzak berdinak dira, baina esan nahiak zeharo aldatzen dira. Orduan, nolabait, iru gauza hartu alditu kontuan, ulertzeko elementu tekniko hobek ze garrantzi daukate. Lehenengo gauza da uh, liturgiaren efikaziaren kontua. Naibadozu hori da, eh, zentzu antropologikoan, ez dut esaten zentzu pehioratigu baten da, magiaren printzipioa, ba. Hau da, eh, otoitzak, liturgiak, efikazia izan dezan, egin behar da behar den momentuan, behar den lekuan, behar den behar moduan, den eta behar den uh, zera hortarako botereak dituenarekin... Orduan... Eh, Horregatik goierdiroan kristautza antzinate berantean eta erdiaro osoan egia esan, kristautza ez da barrurako sinizmen kontu bat eta praktika multzo bat. Hmm. Praktika publikoen multzo bat eta efikazia izan dezaten egin behar dira e, egokiro. Orduan behar da Paskoa ospatu, behar da berpizkunde ospatu dagokion egunean eta gainera elizak dauka unibertsaltasunaren aspirazioa eta beraz egin behar du mundu kristaabozoan egun berean, bestela ulertze sinalitzzaki. Orduan bata da efikazioarena. Bigarrena da, e, salvazioa e, kolektiboa da. Hau da, inondik inora, etzaio inori burutik pasatzen, a, erligio bat aukerako gauza dela. Da komunitatearen gauza bat, eh? kolektiboaren a, elementu estruktural bat. Eta berez, hor gu gara bereziak. Ha. Oh. E, garren mendeko gizartea gara, zorionez, bereziak, gure gauza delako, nebiar budista izan naiteke eta ez zaite zer pasako. Baina hori pentsa da, existitu diren eta existitzen diren gizarte uh, guztientzat, e, uh, gureak enduta. Orduan, salbazioa kolektiboa denez, eh, Behar da, hori, uh, denek errespetatzea, hori denek jarraitzea, zebestela batek utxe egiten badu, eta hori da bekatuaren zentzua, batek gutxe egiten badu guztionzako kaltea ekarriko digu. Hmm? Orduan, ondo egin behar da, denek egin behar dute, ez da txantxetako da, oza, dira pergamino batzuk direnak alamanen legeak, lege kodize bat, eta hor, e, sortzigarren mendeko kodize bat da, da, Alamania da gaurko suitza borgoin aldean, han indarrean zeuden legeak, bainatzeko legeak daude toki guztietatik, eta han, igandea errespetatzen ez duena, librea izan da, irugarrenean arrapatzen badute igandean lan egiten, askatasuna galtzen du. Ez da kontua. kontu Hau da, denbora markatzen dira eta denbora errespetatu behar dira, zebestela, zuk egiten baduzu kaltea guztionzat etorriko da. Eta kaltea ez da bakarrik kalte espirituala, egiko dugune izango da gozea eta eriotza eta gaixotasuna. Horea. Ba hori da bigarrena, eta irugarrena da, eta kasi garrantzitsuena, guztionek esaten duena eta guztionek agerian usten duen diskursoa da, badaudela espezialista batzuk, kapazak direnak haiek jakintza hori erabiltzeko idazmenaren tresna daukatela eta beharrezkoak direla kolektibidadea salbatzeko. Da Elizak beti izan duen irudia hartzainarena. Oda ideia da kolektibidadea, gizartea hartaldea da, hartzaina da badakiena, Eta kasu honetan jakitea da, orain ezagutza astronomikoa, baina orokorrean eskritura santuetara heltzea, eta hartzainak behar badu zigortu ardi bat hartaldearen galera ekarriko zigortu behar du. Eta hortik, e, Et, hori, Et, hori, hori, dominazio hori. Hori hori elementu teknikoekin transmititzen da e, dominazio sozialaren ideia, transmititzen da gizartearen ideia jerarkiko bat. Eta jendearen denbora antolatu egiten da, eh? hori da. Hortik, eh, hortik garrantzia. Bestela, besteak, nohi bitxikeriak dira, gainera astronomo saletu oso politak direnak, ikusteko nola jokatzen duten fasekin, eta nola antolatzen dituzten desfaseak. Baina importantena da, eh, bueno, importantena nahi duenak, nahi duena ulertu dezake, baina ulertzea, hori transmititzen duela gizartea ulertzeko modu bat, ulertzeko modu jerarkiko bat. Ta, nahi bauzu, azkenean, ah, nolabit hori ere ikusten da, oso gaur egun, Orain atera da a, zera Turkiako hori Turkiako irudi bat, Mahoma errepresentatzen da, Mahoma bere e, lagunekin, gudakidekin, e, Mahoma da. Bai. Aurpegirik ez dauka nolako pañolo zuri bat bezala buruan bai. da. Bai, claro. Claro, bai. ezin daiteke errepresentatu, Mahomaren aurpegia. Musulmanek badaukate uren modua ere urtea kontatzeko, haien kontatzen dute Ejiraren eh, urtetik, hau da Mahomak, a, Mekatik Medinara bidai egin zuen momentuan eta lehenengo komunitate musulmana fundatu zuenean orduan hasten da egira. Baina gaur egun mundu guztian, erabiltzen den uh, zera konputo neutro bezala, konputo neutroa denekon hartzen dutena Australian, Arabian edo edonon, da gurea, da Kristoren ustezko jaiotzaren urtea, hori zuk aurrera atu duzun bezala Dionisio txikiak etzuen azmatu eta Kristo jaiotzen, Kristo aurreko lau boskarren mendean edo. Gara baina, zer dela eta Indonesian edo Txinan, erabili gure konputua, zuk negozio bat itxi behar bat duzu Txinan, ez dute ipiniko urte Txinan kontratuan, ipiniko dute konputu mende baldekoa. Azken ematen zer gildatzen du horrek? Ba, denbora ere, agintzen duenak markatzen du. Eta mende baldeak edatu du, nagusitasun politiko, militar, ekonomiko, ideologikoa mundu guztiaren gainetik, eta beraz azkenean mundu osoan erabiltzen da konputo bezala, zeigarren mendeko erroman, monje batek, monje naiko arro batek, kristoren jaiotza bezala finkatu zuen Dionisio apalak, ja badak nortzan, esango dugu, Norira. eta hilargiarekin e, e, nola iritsi zen, ano, domini horretara, mm -hmm. aprilaren amaikan izango da jaun andreok, udaberriko lehen hilbetea, eta horren osteko pasko igandea, zea salpen emongo txatien laguneri santuen, bueno, no? zuri esker, eh, Juan Jolarrea, azte santu gero, egin behar dugu zita, barri dobe, beste gai batekin etorriko garalako, eta esan dakue, azkenien boterearen eh, adierazpide hori, denpora eh, markatzen zuenak eta kontrolatzen zuenak, eta azken azalper honekin geratuko gara gainera, ba, mendebaldeko sistema horrek zelan mundu osoan mm. hartu duen bebai. Eta interesgarria dalako, eh? gauza bat hartu, esalditxu bet, atzera, mm. tiraka, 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 zi, eta horraino zuten gara dalako. Juanjo, larrea plazer bat. Ba, berdin, ja. Eh? Laster arte. Eskerrik asko. pasa. Ia orain beste, beste begiratuko ditugu. <laughs> Eskerrik Eskerrik asko.